Zuek hor zaudet eta gu hementxe gaude. Honek zentzurik duen gaur guri ez galde. Soilik egin nahi dugu ez arro ez alge. Pribatua publiko frontoia sukalde. Pribatua publiko frontoia sukalde. Txartela garestita kantuan debalde. Naita ez kontrario, nahi ala ez talde. Kanta dezagun gure kontra esanen alde. Kanta dezagun gure kontra esanen alde. Hotel bateko garbitzaileak zarete. 10 minutu dituzue gela bakoitza garbitzeko. Egun osoa daramazue gelaz gela lanean. Maindiretan perfekzioa, ispiluetan diztira. Denak egoki egon behar du, lanpara ederren argira. Gero milesker xume triste bat, helduko balitz sikira. Ile txiki bat aurkituz gero, ederki kexatzen dira. Nagusiak maiz esaten digu, ez garela portatzen fin. Gelarik gela minutu orori, ateraz mila etekin. Guztia ezin egin tautatzen beharko genuke jakin. Kuadroei hautsak ondo astindu edota oeak egin. Egunez egun aurkitu behar, zalantzari erantzuna. Soldatak baino haundiagoa dugu erantzun kizuna. Gubiontzako matematikak krudelak dira laguna. 10 minutu gela bakoitza ta 10 euro eguna. Ileta zimur guztiak ondo, usteko zenbat apuru. Azkarta ondo egintzazue, jarri digute helburu. 10 minutuz albezain ondo, dena txukun uzten dugu. Beren etxeko logelak baino asko zobeto seguru. Besteen poza bilakatzen da, gubiontzako desgrazi. Egoerari buelta ematen, oraindik ez dut ikasi.
artrosian ta lumbaretan, hobez pentsatu kasi. Hotelekoak bukatzen dira, eta etxekoak hasi. Artrosia ta gerriko mina, ez dira xamurrak klaro, baina honetan ditugu jada urte gehiegi igaro. Etxeko lana ez da hobea, hori oso argi dago. Hemen gutxitxo kobratzen dugu, ta han askoz gutxiago. Oiana, arropa lehorra biltzen hasi zara balkoian. Miren goiko bizilaguna oraintxe hasi da landareak ureztatzen. Naiz eta beti lagun moduan jardun gu, erropa lehortu hau nahi nuen lehundu, ta araba batean urtantez lurrundu, arren etzaidazula hainbeste lagundu. Larai, larai, hainbeste lagundu. Lasai bizilagunak olakoak gara, nere lanetan ere ondo nabil jada. Seiretan nahi izaten du honek baara, nere geranioa kapritxosoa da. Larai, larai, kapritxosoa da. Seitan hartzen ote du horren beste premik, bostetan ez aldezu izaten kemenik, gora begiratuta balkoira lehenik, kaktus batzuk zirala pentsatzen nuenik. Larai, larai, pentsatzen nuenik. Kaktusa zela uste zenuen zuk klaro, geranioa izateko baitago arraro, barkatu ez dizut ondo azaldu lehenago, seiterdiak dirata mala letxez dago, trarai, larai, mala letxez dago. Seiterdiak diratan noski orduz nastu, baino gure harremana ezin ondo jaztu. Grabitateak biok gaitzak ekakaztu, atzo eroritako kuleroak aztu. Larai, larai, kuleroak aztu. Bazureak ikusi ote dituzu ba,
Ilekoa daukazunik ez daukat duda, begiratu aintela zurian barrura, lasai mantxetzatona da geranio ura. Larai, larai, da geranio ura. Herri gora hasi da saskiak prestatzen. Beraz hasi zaitezte launaka eskatzen. Taldean eginda ez da hainbeste kostatzen. Eta haiek ze poza dirua kontatzen. Hauxe bigarrena. Herri gintzan oinarri dugu auzolana. Herriak herriari bihotzez emana. Herri beran lanean pertsona andana. Saskiak iristeko gero gure gana. Hauxe, hirugarrena. Jende ameslaria da gure artean. Eta nik sinesten dut beraien artean. Ametsak egitea ez dugu kaltean. Lortu daitezkelako alako batean. Miren ama eta Asier semea zarete. Miren, orain arte zuk zaindu duzu Asierren aurra. Gaur esan dizu, zaintzaile bat kontratatzekotan dabilela aurra zaintzeko. Bi urte da etxean, zaindu oi dugula, ez ezkorik ez dizut erantzun sekula, baina seme ez duzu soldata mardula, ez inean zabiltza ta ez disimula, hori da oso gaizki ikusten nauzula. Hori da oso gaizki ikusten nauzula. Jubilatzeko noizbait zuk okasioa, larogei urterekin justu juizioa, nere aurra zaintzea zure desioa, zartzen ari zara hori da zioa, nik ere eman nahi dizut jubilazioa. Nik ere eman nahi dizut jubilazioa. Nik ere nahi dut baina, ez zure kaltean. Goizero dut ate joz,
krisia atean, ezabiltza hobeto, zuzure partean, ta jarraitu nahi nuke, zaintzaren katean, nere ezurrek uzten didaten artean. Nire ezurrek uzten didaten artean. Ezurren kontu hori hain dugu txepela, gorputza bihurtzen da noiz baite ustela, jakin laguntzailea datorrela bela, baina jakizu zeure etor zaitezkela. Disfrutatu dezazun aur batek bezela. Disfrutatu dezazun aur batek bezela. Nola gozatu ikusiz zure panorama, nola ez partekatu zuk daukazun zama. Badakit nik ez dela berez nire lana, baina oraindik ni naiz amona ta ama. Semea zaintzea da egiten dudana. Semea zaintzea da egiten dudana. Zaintzen duzu semea ta bere anaia, baina erretiratzeko baduzu garaia. Nik opa dizut zuri zartzaro lasaia, nere aurrarentzako hau da nire naia. Beti oroitu dezala amona alaia. Beti oroitu dezala amona alaia. Zuzenbide ikasleak zarete. Karrerako azken urtean zaudete. Miren, Iñakik esan dizu, zuzenbidearen mundua ez dela berak espero zuena eta karrera utzi gura duela. Badaukazu almena, soberan duzu kemena, bilakatuko zara bokatu, onta gozoena, naiz eta kurba den dena, segi bidean barrena. Bide egokia sekula ez da izaten zuzena. Bide egokia ez da sekula izaten zuzena.
Baina zenbat ustel usai, begiak dauzkat malkoz blai, Katalunian ara bi milioi, boto hor ziren bai, ez ziren aldatzeko gai, konstituzio bat etxai. Nik lege fartxa baten konplize ez dut bihurtu nahi. Nik lege fartxa baten konplize ez dut bihurtu nahi. Justizian dugu eri, han ere zenbat miseri, Katalunian injustizia ez alda gehiegi, baina zuk bidean segi, jarraitu zaidazun eri, eta batera bihur dezagun legea zilegi, eta batera bihur dezagun legea zilegi. Baina auzitegi gorenak, bihur ditzake krimenak, naizuk eduki zilegitasun, ta asmo onenak, zertarako ebazpenak, alperrik gabiltza denak, legeen giltza bakarrik dauka idazten duenak. Legeen giltza bakarrik dauka idazten duenak. Bai bada aski pekatu, baina ez zaitez asaldatu, guda hasia daukagu eta ez zaigu bukatu. Pentsatu ondo, pentsatu, etxaiari ez barkatu, eta giltzarik ez baldin bada, sarraila aldatu. Eta giltzarik ez baldin bada, sarraila aldatu. Juez arteko mesedeak, ez direnez dotoreak, ustera noa fakultateko paperen oreak, atera zure loreak, ikasi ondo legeak, ta ea banatzen dituzu noizbait hiru botereak. Ta ea banatzen dituzu noizbait hiru botereak. Segi, ez segi, ez ez gabe.
arte zerentzat, agur.